Bestela pistara jolasten dugu? Ez, hobeto riletara. Bestela zingo dugu dena jolastu. Vale. Dugu partida bat kela zurione. Bai, irabaziko du. Irabazi dugu. Baztenera kartetara. Bale, nik irabaziko duzu. Ez, nik irabaziko dizu. Bueno, apostu bat egingo dugu. Zuk irabazten baduzu, nik txutxeak erosiko dizkidazu. Bestela alderantzez. Ados. Guazen jaltera egin. Bale, guazen besteekin. Guazen bizi. Gara ardua, guazen etxera. Vale. Kaixo. Kaixo. Beno, handa joetan ni zerbait edoztela jango gara. Bale. Biki esker. Aituko gara botillan. Bale. Guazen araka, eguzkia da vuelta. Joan zaitezte pikutara, nik futbolan jolazera noa. Ba, ze pikatuak zazte. Zu esan nahi dezuna. Markelek arrazoi. Egia! Eusten nauen soka zara, etortzen nauena, metxak sortu Zeratela duzu matematikako jolar? Nik ere. Zerbait edoztera? Zuretzat ilargia lapurtuko nuke gauero, eta zu itxu zaude bere argia ikusteko, irrifarrez, gero minez, eragin didazu negarra. Nire sua itzali bat, ez zara gaueko izar bakarra, ez zara. Esan sentitzen dudana, ez dela egia, une baten sinisteko, ez garen guztian. Na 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 na. Zuretzat ilargia
hartuko nuke gauero. Eta zu itxu zaudet bere argia ikusteko. Irrifarrez, gero minez, eragin didazu negarra. Nire zu... Lorea, ematen pixka bat bezodez. Ez nora, gozia dauka. Franz, otiez papatik atzera. Bai. zara. Pasa, Deni. Elena, niri. Deni berriro ez. Guardia. Mikel, sartu barrura! Aka, Mikel! Gol! Na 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 na. Na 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 na. Nora, begira! Hola, zipolita fonda, non erosi duzu? Donostiako denda batean erosi nuen. Ara begira, horra tozte matitan aroa. Kaixo, neskarak, zer moduz? Txolo ondo, iseri gurekin gauzasko ditugula zuei esateko. Ongi da. Eskuak altxatu zera baki. Epa, Markel, zer moduz? Kaixo, lan, txolo ondo, berrero zen atorren hortzi. Aimar da, baina hobe alde batean uzten badago, gaur egun txarra duzu duelako. Bai, egia da. Gure gaurrean hutsa betetzen duena. Gaupadaka esnatuz geldirik gaudenak. Peiat, txorua! Animalia! Ara, nire bizikleta. Surreale. Itxaso estrella, bro. Mugitzen gara? Vale. Mutila, paguazte izanera. Ideia ona. Vale, guatzen. Kaixo. Partidua jolastu nahi diziak. Bale, ondo da baina, zutxerrekara jolastu. Ba, ez du importa, beren arra lagunetan ondo pasatzen. Na, guatzen aztera. Txoi, taldean idolatzeko nire eskizun dugu. Eta nire bai bentsatze. Ondo da, azaita zaren parra. Ei, txen, bostetan kaizarrira joaten gera. Vale. Bien. Osan zera. Penalti! Ayude, entonces duzu. Hola, exacto, Arrantzalea zuan geldituko gara. Bale. Edeki, orduan arrantzale auzoan galdetuta. Zapat gau, zapat lau, taretan zugalde, zaikazu zer berna, nola dau, egunerokotasunaren irudia hau bilatzen zaitu gaur, 10 urteko haur, zaunkak adatoz, diru munipaltza, kopatik hartzen, bero. baina, noiz iritsiko dira? Iritsi gera. Guazen, botako gara? Tori, aspertzen zera. Ni ez, bertura ematen di. Beno, nire nengo botako gara.
Vale. Kapitalaren menpeko munduetan, hamar jabedun baina gutxi dira. Zer, hemen dukitza, errekaldetik, nola, bihotxez eta deia sinesten. Zenbat urteko txabarruan, izbeta gogorin txekun kutxa. Ah, teketeko eharra. Yeah!